Vale. Ikastaro bat berreskuratzeko edo igotzeko beste modu bat hau litzateke. Eh? Aukeratu lehenengo ikastaro bat. Adibidez, aukeratuko dut. Azbarkatu. Aukeratuko dut hemen probak irale hortan. Vale, B ikastaroa, adibidez. Vale? Eta ikastaroan nagoela berreskuratu egingo dut babes kopia batetik, bai? Aukeratu fitxategia, bai gainean daukat fitxategi hori. Vale, hemen dago. Eki, igo fitxategi hau. Hemen denbora pixka bat behar izaten du. A ver. Vale. Eta berreskuratu hori emango diot. Vale, aurrera. Bueno, eta hemen gaude berriro, bai? Lehenengo aukeran, aurreko bideoan, ikastaro berri gisa berreskuratu dugu, bai? Baina beste bi aukera dauzkagu. Orain bigarrenarekin ari gira. Berreskuratu ikastaro honetan. Hau da, orain B ikastaroan nago. Eta berreskuratzen baldin badet kopia hori B ikastarora berreskuratuko du. Bale, bi modutara egin dezake. Bat, dauden datuei berreskuratzen dudan kopia hoienak gehitu edo batu, aukera balitzateke. Eta bestea, litzateke ikastaro hau, hemen dudan informazioa, B ikastaroko informazioa, matxakatu eta kopiarena ezarriko luke, bai? Horretarako, bigarren aukera hau aukeratu beharko nuke, bai? Berdin du, bitako bat aukeratu, niri dagokidana, jarraitu, eta hurrengoa onartu.